Bueno, bideo honetan ikusiko dugu nondik urteten diren sinuen teoremaren formulak. Nahiko erraza da. Bueno, daukagu triangelu bat, gogoratu aldeak eta bere aurrean dauen angelua izen berekoak izan behar direla. Bueno, eta ingo duguna izango da sortu alturarekin bi triangelu zuzen. Eta bietan kalkulatuko dugu haren sinua eta zeren sinua. Vale? Zeren sinua izango da h zatia. Beraz, h bakanduta, h da a sinu c. Vale? Alde honetan gauza berengo dugu. Daukagu, sinua dala h zati c, beraz, h izango da c sinua. H bardina denez, bardintze duguz biak, beraz, a sinu c eta c sinua bardinak esan behar dira. Eta hori izango dugu, sinu c zatitzen pasa ona eta sinua ona pasa zatitzen. Eta hori geratuko da, justu, lehenengo eta azkenaren formula hau, ez? A eta C-az. Beste altura bat eratuz, aldu egin C eta B-az, edo bestea A eta B-az. Beraz, holanik frogatuta geratzen da formula hau.